Asteburu honetan barnetegi batera joan nintzen lehen aldiz, euskara ikastera. Nahi baduzu jakin nolakoa den, zatoz nirekin. Goiz jaiki ginen eta berehala bilagun pelutsu ezagutu genituen. Oso politak ziren eta belarra jaten zuten lasai. Gure barnetegia bakaikun dago, orduan autoz joan ginen etxarriaren atzera. Aritz zaharren ibilbidea egiteko. Basoa ikusgarria zen, aritz handi, zahar eta eder asko. Eta erakasleak esan zigun lehenago egur hori erabiltzen zutela ontziak egiteko. Gero berriro gotxera igo ginen eta Aralarrera joan ginen Aralarko San Miguel santutegira. Errepidea estua zen eta bihurgune askorekin, baina pasaia zoragarria zen. Han Teodosio Zaldunaren kondaira kontatu ziguten. Bilatu interneten behar duzu, oso historio interesgarria delako. Barnetegira bueltatu ginenean Baskaria prest zegoen. Indabak, bakailaoa eta kafe flana. Ze gozoa zegoen. Gero atzeden pizka bat hartu genuen. Nik siesta txiki bat egin nuen eta gero mahai jokoetan jolastu genuen. Baina beste batzuk gantxilloa egiten ari ziren. Benetan, ze ondo pasatu genuen. Arratzaldean tailer batzuk egin genituen. Horietako batean taloak prestatzen ikasi genuen. Hartu irinez egiten dira eta barruan txistorra sartzen da. Oso divertigarria izan zen eta zuak oso ondo usaintzen zuen. Afarian, kalabaza krema, espinaka lasaña eta izozki tarta jan genituen, baina azken hori ez du grabatu ezerin urtu. Afaldundoren pizka bat festa egin genuen eta gero ohera joan ginen. Biharamunean etxera goiz bueltatzeko. Asteburua laburra izan zen, baina oso polita. Natura, janari ona, lagunak eta euskara. Barnetegia bizipen ederra da eta uste dut denok probatu beharko genukeela. Besarka handi bat, agur!